Bigarrengo platera zer egingo duzu? Postre bat. Postre bat. Postre batekin etorriko gea baina bira. Klabelin txinatarrak ze kolore polita, usaila ere badute eta ze kolore rosa fusia eta bizitasuna badu hemen, ezta? Hori da. Bagatoz, postre batekin. Gaurko bigarrengo platera, berak izan duen bezala, postrea. Ze postre? Tostada karamelizatua. Hori da, bazingo gea. Osagaiak izango dizkizuet. Briotxo gia, esnea, esne gaina, gurina, arrautzak, eta azukrea. Osagaiak izan ondoren, azteko, prest. Bai. Bueno. Lehenengo, bai. Brioxa, bai. Mosten dugu. Uh-huh. Ni beti aldeak entzen dizkiot. Iskinak hori da, bai. Eta gero. Bitxu gura bera. 5 cm olako zerbait, mozten dut. Hori da. Trabakoa bekoan zeiten dituzu, ez zeuek postre guztiak etxean? Bai. Bai. Guztiak egiten ditugu etxean. Baina badakit tostada dudala gehien saltzen dana, bai. Ez da? Bueno, ba, oso erraza da, postre hau. Adi, orduan badakizu, txiniteko mokua. Lehenengo, arrautzak. Hori da. Arrautzozoak. Hori da, lau arrautz. Ondo naztu, ezta? Bai. Azukrea, 125 gramo. Zenba gramo zan dituzu? 125. Lau arrautz, 125 gramo. Hori da. 250 esne. Hori da. Eta 250. Hori da. Bilakin litro erdi bat. Hori da. Erdi eta erdi. Hori da. Ondo naztu. Ondo naztu. Bai, natila batzu bezala, baina okazontan irakin gabe, ez da? Bai. Otzian. Hori da. Osuz. Bueno, eta ez da. Eta hori xin ondo-ondo busti egingo ditugu, ez da? Bai. Hori eganetikan. 48 ordu egon bar dira. Ah, osgailuan 48 ordu eneke. Bai, eta 24 ordu pasago ondoren. Buelta ma. Buelta. Hori da. Eta gainetikan berriz ondo txupatzeko, ezta? Hori da. Hori da. Biegunean osgailuan barruan. Bueno, ez pentsa 48 ordu pasadianikan. Baino prest ditugu, nola demorazko dan, aurrez egin da, baina berdin egin ditugu, eh? Hori da. Bain. Mantekilan frijitzen dugu. Hori da. Hori da. Utsien koloria, eh? Kolori zaten eman da. Erki ba, hau edan akatzea. Bueno, hori berotzen dagoen bitartean. Bitartean zer egingo dugu? Isoskia jartzeko galleta batzu. Hori da, horrekin. Dira txikitu. Galletak eta gero kurruzkatuen sensazio hori eukitzeko, ez da? Hori gero apaintzeko. Bai. Hala, erki ba. Hori da. Etxien adibidez, bueno, jatetxien egiten dituzue flanak, arrozko letxe, zagartarta, danetikan, ez da? Hori da. Gaztatarta, danetikan. Natilla, gaztatarta. Hori da. Aukera izango dugu beste egun batean baitare beste postreren bat? Bai. Bai, izan du? Bai, zuzuek. Gaur honekin da, beste egun batean beste postre bat. Hori da, garki ba. Lehen hori zirete, zan, baino mantalian gaur dotore karri zu izena, bai. Trabakua, bekoa. Hori da. Irungo ditut. Ba, iru egin. Ondo. Hori da, txenguelta man. Kolori hartu behar du. Bai, kolori hartu. Gurin pixkatekin, eta? Hori da. Eta gero, karamelizatu egingo dugu, azukrearekin. Azukrearekin. Eta? Eta sopleterekin. Bai. Hori da. Bala, kasu beste kontik handizateko.
bakartoko zer gauz dituzun, da ba, postreak, bai. Zuk esan duzu moduan, etxean itxen dugu danak. Hori da, bai. Ta dakagu gaztatarta. Bai. Sagartarta. Sagartartare, bai. Kulan, bai dakagu, txokoratezko bizkoetxe bat. Hori da, bai, zea, labetik ateratzen da. Hori da. Eta gero, zea, barrua, urtu egiten da txokolatia. Bai. Hori da, sorpresa izaten da. Kulan azken bai. Finean, sorpresa da. Kanbotik itxura bat, eta gero barrutik an, ba beste itxura. Gero, Idia Zabal gazta, bai dakagu. Hala ez, hori da. Eta izoski bariatuak, izoskiak, tataitik ekartzen dugu, markinako pastareri bat. Bai. Eta, bueno, komunietako tartak eta, tala, bai, eta beraiek, bueno, beraiek ekartzen dugu. Beraiek, hori da, bai. Artu du kolorea. Bai, zituen, artu du koloria, eh? Ederki, ba. Baina. Kolori hartuaz. Eta izoskiak ere itxen egiten dituzue? Ez, izoskiak ez. Erosi egiten dira. Erosi egiten du. Zapore desberdinetakoa, eta gero bakoitzai ba, bere gustuko eman. Hori da. Bueno. Kampora. Da izan ez... Ah, bueno, porretu. Una, una. Hori da. Earki. Hau normalian, momentuan frigitzen dugu. Frigitzen, ah, bai, eskatu ala, orduan txe frigitzen dezua. Ba, ze, eta egin berri ja gauza ona da, eh? Bai. Bai, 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 bai. Bai. Bueno, bat karamelizatuko du. Bat bakarrikan, bai? Bueno. Pi. Pi nazi eskio. Iru. Irurat. Horea, tonekin. Karamelizatu. Karamelizatu, bai, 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 izenaren, postrein izenare hortik handator. Claro. Hori da, tostada karamelizatua. Bai. Listo. Bai. Bueno, eta hoin, enplata... Enplatatu. Elau batea ingo, bai. Osgailutikan, vale. Eta, bueno, gero bebai, ba, dekoratzen dugu platera pizka bat, ba, frutu gorriekin. Bai. Andere, matz anderea, mugordiak, eta... Elatua bebai, frutu gorrieko elatua da, izoskia da. Eta, bueno. Hau da patera. Oso bolita. Hori da. Base bolita, ze alaia, bai? Gaurko dekorazio emokua. Azken ukituak ezan da bere alagatoz. Briotxogia 6 zatitan egin. Arrautza, azukrea, esnea eta esnegaina nahaztu. Ogizatiak nahazketarekin busti eta osgailuan zartu. Ogizatiak gurinetan frijitu. Azukrea gainean ipini eta karamelizatu. Galletak txikitu. Jogur eta fruitu gorrien izoskiarekin lagundu. Menda, mugurdia, matzanderea eta mazusta fruituekin apaindu. Prestatera o zerbait falta du? Menta pizkatxo bat jarriko dira telatua bai, izoskiari. Gaino mitxe frisko friskoekin. Zeu zai bai. Hona dago inguru hontan. Bai klabelinak eta baita zak. Listo orduan, ez da? Bai. Bale ba. Mazustak, mugurdiak eta andere matza, matzanderea. Hori da. Duen barrutikan, eh? Horan dena jaso, erki-erki eta barrura. Briotxa oso osua.
Hau jogurra eta? Jogurra eta frutu gorriak. Frutu gorriak, hori da, hori da. Oso usue beste pixka eta listo. Oso osoa jango nuke bentsen. Aizu, briotxasko gustatu zat. Barrutikan, zeak urruzkatu tekstur hori, eta gero, barrutikan, dago, hori hotza, freskura, bai. Kamarak, hori, bai, eta gero frigituenekin, etxen iteko erresa, eta benetan oso goxua. Gaineko toko horrekin.